Bueno, basiko gea ordun urriko oiko osoko bilkura, txaldeon, eta barkatu atzerapena. Vale, lehenengo puntua iraileko akta onartzea. Ez da eragozpenik ez, vale. Aldeko, bai. Edo aiatzen denen puntue. Aiatzeanen puntue. Bai. Bai. Da, bertan beran ustea, gero trato edo zehatzeko Bueno, puntua iristegeanen ordun mai gainen utziko genuke asuntua, bale? Ordun puntua iristegeanen. Bale, ondo da. Bale. Lehenengo puntua ireilekoan akta onartzea, aldeko botoak, aho batez onartzen da. Bigarren puntua, xehetasun azterketaren behin betiko onespena. Bai, proposamena kargatzen da. Bai, hemen beste gabe aipatzeko Garmendiaenea Bustuntzan badakizue gelditzen da, nik uste ja etxe zar bakarra dela, Bustuntza baserri ere bota zan, eta hori bota eta etxe bizitzak egiteko bertan, xehetasun azterlan bat aurkeztu zuten, sustatzaiek, bere tramitazioa jarraitu du, hasierako onarpena izan zuen, Tokiko Gobernu Batzordean, gero egonda dagokion erakustaldi publikoan, eskatutako zuzenketak egin dituzte, eta orduan ja plenora ekartzen da, behin betikoz onartzeko. Azkeneko onarpena plenoari dagokio, eta hori, ondoren aldizkari ofizialen, Gipuzkoako aldizkari ofizialen behin argitaratuta, behin betikoz onartuta geldituko da xehetasun azterlana, edo estudio de detalle bezala gazteleraz igual gehiago sonatzen dizue. Aldeko botoak, hau batez. Hirugarren puntua Ordiziako udaleko giza baliabideen arrazionalizaziorako plan estrategikoa bertan behera uztea. Zentzu hortan, giza baliabideen arrazionalizazio plana indarren zegon, hau lotuta zegon alde zaurretik erretiratzeko ordainsari edo primekin, hor badakizue, aspalditik datorren gai badala, aurten egondia okerrez baldin banago bi sententzia egoera berriro aldatu dutenak, eta azkenean, bai behingoagatik ematen do, eta idazkariako adierazita, orain arte izandako prozedura horrekin ezin dela jarraitu, eta hori egin barra daukagula bertan bera utzi. Orduan, idazkariak azalpenak emateko. Bai, auzitegi gorenak azken bere epaietan adierazizun pizgarri hauek ordainsari izaera zuela, ez ziela ekintza sozialeko pizgarriak, eta orduan bertan bera utzi dituera beren Euskal Justizia auzitegi nagusiak bere indu doktrina hau, eta lehen naiza esatezun arrazionalizazioen plan baten ikusita berme juridikoa zeukela, guain bertan bera utzi ditu orduan. Legezkotasun printzipioa bermatze aldeara bertan bera utzi behar da. Orduan, hau esan da, bozkatuko dugu aldeko botoak. Simplemente informar. La documentación viene como plan estratégico de racionalización. ¿Ahora? Sí. Viene como plan estratégico de racionalización, y en euskera creo que también viene así. No se trata de un plan estratégico de racionalización de recursos humanos, es un plan de racionalización, que yo sepa, es el que aprobamos entonces, ¿no? El ayuntamiento, que yo sepa, no tiene ningún plan estratégico de recursos humanos. Arrazionalizazio plana, plan estrategikoa bi kontzeptuak erabilioi dira. Bueno, nosotros tenemos aprobado un plan de racionalización. Bi kontzeptuak erabiltzei ez da oinun. Azkenekoa gaina plan estrategiko gisa behiratuko nuke, baino bai arrazionalizazio plana edo plan estrategikoa berdin dio.
Ez du ezer aldatzen. Estratégico no puede ser mucho porque el anterior que aprobamos fue para un tiempo muy cortito, sabiendo además que se iba a modificar, o sea que estratégico... Estrategikoa gehiago hitz egiten da etorkizuna beidako jubilazioak eta estrategia eraldaketa administrazio elektronikoa da eta plantilla rejuvenezitzea da eta horregatik jaso zien prima hauek, horregatik estrategikoa ere deitu dakioke. Y otra pregunta, estos incentivos, estas primas, se pusieron en marcha un poco pensando en la recuperación del poder adquisitivo de los funcionarios que durante años pues a raíz de la congelación habían sido congelados. Entonces, una de las fórmulas que se utilizó fue esta prima. ¿Tenéis pensado en algún momento alguna otra figura que pueda permitir recuperar el poder adquisitivo que se va a perder en estos últimos años? Bueno, okerrez baldin banago, Iñaki nien egon garai hortan, baino ziurren ikzu bai, prima hauek hasieran udalitzen eta gero ordizia hitzen jasotzen zien, eta ez dakit ze urtetakoa dan, ez dakit lotuta zeuden botere adkisitiboaren galera horrekin, edo ez dakit nahi lehenengo aldia da arrazoi hori behintzet adierazten zaitela, ez nun ezagutzen horrela edo horregatik sortu zienik, beti behintzet nik ez ditut ezagutu arrazoi horiek, eta guain momentuz aurrikusita ez dago bezer aurrikusita, zentzu hortan esan bezala, bai Donostiako udala, Foru Aldundia bea eta beste hiriburuetako eta aldundietako organoek esan dezagun onartu dute baita ere beraiek zituzten prima horiek bertan bera ustea, eta aztertu beharko da, arrazoia bintzet hori baldin bazan, aztertu beharko da zer eta nola egin daiteken hori ordezkatzeko, baino nik dakidala udalitzen bere garaian sartutako klausula batzuk zian, gero arrazionalizazio planera pasatu behar izan zienak hitzarmenean ezintzialako jaso, eta guain hori ez aztertu beharko da, zuk esaten duzun bezala, helburua hori baldin bazan, zer egin daiteken. Bozkatuko dugu aldeko botoak. Bozkatu dugu lehenok, ez? Ez. Abstentzioak ez geha iritsi bigarren bozketa Iñakik esandulako interbenitu inbertzula. Abstentzioak laugarren puntua Ordiziako udaleko lanpostu zerrendaren eta plantillaren aldaketa. Bai, hemen aldaketa azaldu zen antolaketa batzordean bere gunean, eta baita ere paritarioan aldebiko batzordean, langileen ordezkariekin, bi aldaketa nabarmen die, bat herri antzokiko langileen subrogazioa baldintza berdinetan, herri antzokia bea organismo autonomo bezala desagertzen dalako edo likidatzen dalako, eta udalak hartzen dulako bere gain, orduan langileak jarraituko dute baldintza berdinetan, baina udaleko langile bezala, eta bestea da erretiro hartu duen atezainaren, jakintzan zegoen atezainaren postuaren amortizazioa, hor aurretik zetorren postu bazan, eta bere garaien erretiro hartzean idazkariak ere txosten bat egin zuen, ezin zala mantendu postu hori zegoen baldintzetan bertan jarraipen bat egiteko, eta berez amortizaziora ekartzen da, eta ikusi beharko da hor beste leku batutan ditugun atezaintza lanak eta nola egituratzen ditugun beste postu berri batzukin, baina hau bere horretan horrela mantentzea ezinezkoa zen. Bozkatuko dugu aldeko botoak, hau batez. Bosgarren puntua eta tarifa berrien onarpena.
Bueno, hau urteroko gaia da, aurrekon goiekiko administrazio bilera izan gendun, eta bueno, komentatu zen baita ere, hitzarmena dago, eta goiekitik bideratzen da, Goierri guztin tasi agitas elkartearekin, bueno, horre bai hitzarmena dago, eta egiten dana da Goierri osorako tarifa berdinak onartu, eta urtero bezala, ba bueno, proposatutako tarifa horiek ekartzen ditugu, zuzenean goieki bidez jasotzen ditugunak Goierriko herri guztiak, eta bueno, herri guztitan onartzen aigeanak, eta bueno, bakarrik esan ez dakit aztertu dituzuen, egia da normalean ez ditugula hitzarmena dago, beti bueno, horrela egin da, eta urten ere hola ekartzen dugu, baina bueno, behintzete jakitun izateko, bueno, badakarrela igoera nabarmen bat, hola adostu da, bueno, egia da azkenean tasiaren sektoreak eta batez ere erregaien igoerak eta bueno, eragina izan dute, eta bueno, jakiteko igoera bat eunekotan exactamente ez dakizein dan, baina badakarrela igoera bat, gehien bat aipatzen dut, Goierriko administrazio kontseiluan ere, bueno, aterazan gai bat izan zalako, han adierazi zitzaigun bai horrela dala, baina bueno, hitzarmen bidez azkeneko urtetan beti horrela lan egin dala, eta printzipioz hori, Goierriko beste udalerri guztiak ere, bueno, horrela onartzen aidea tasi tarifa guztientzat berdina izateko. Aldeko botoak hau batez onartzen da. 6. puntua 2022-2273 dekretuaren kontu ematea. Bai, bueno, zentzu honetan, dekretua ja sinatu zen, kontu eman, EAJ-ko udaltaldeak eskatu dula, liberatuta oposizioko zinegotziaren liberazioa kontrol eta fiskalizazio lanak egiteko, Bittor Bolinaga jaunatik Joseba Aranburura aldatzea, eta eskaera hori egintzan, egokion dekretua ere sinatuta dago, jakinarazteko ekartzen da plenora, eta aldaketa hori azaroak batetik aurrera izango da indarrean, eta ongi etorri Joseba bide berri hontara. Zazpigarren puntua Elkarrekin Podemos Ordizia orain alderdiak aurkeztutako mozioa. Guk aurkeztu genuen mozio hau berez langileen eta erabilen plataformatik aterata, onkologiko langileek eta erabiltzaileak, eta berez horrelaxen planteatu genuen mantentzea. AJ aurkeztu zuen aldaketa batzuk, ez dugu zehaztu, ez dugu hitz egin bertaz horretaz, badakigu Juntas Generalesen edo egon dela adostasun bat, partido guztietan arten, eta pentsatu dugu bertan beran ustea, eta pixkat datorren hasten tokiko gobernu batzarren da. Han bertan hitz egitea, eta adosten balin bada, deklarazion instituzional bat prestatzea uste du oso importantea dela gai hau denan arten edo ateratzea aurrea, eta holaxe eskatzen du, bertan beran usten du. Bale, bozkatu egin behar da, eta gehiengo simple bidez erabakitze balin bada bertan bera urtea, bai esan. Gure proposamenak Txain. Bueno, guk ere, Milak esan duen bezala, atzea gotako du eta tokiko gobernun itzingo du. Baina guk txertatu nahi ditugun proposamenak ez zien lehenago botatu behar mozioaren aurretik? Ez dakite? Geatu ginen, antolaketa batzordean sartuko genitula gauza izan da registro bidez pixka bian duzio ibiliziatela, baina onartu zen sartzea. Ez, ala ere guk Milak esan duen bezala ere... Orduan gehiengo simpleak botatze balin bau bertan bera ustea, bertan bera gehatzea. Aldeko botoak, hau batez bertan bera ustea. Zortzigarren puntua kontu hartzailearen ingerak.
Bale, iraieko alkatetzako dekretuen berri ematea, galderaik. Galderreguak, Nik? Ez da galderregutan, baina ez bakarrik bakizue azaron baten Movemberreko kanpaina hasten dela berriro, orduan, gonbidatzen zaituztet alduena bigotea ustea eta parte hartzea ingo ditugun eginkizunetan. Vale, besteik ez baldin badau, eskerrik asko eta txaldeon.